Iñakirekin hitz egin dugu Ordiziako azokaz eta urrengo gonbidatuak baino hobeto nork ezagutuko ote du azoka hori. Segura irratiko esataria da, 33 urte daramatza astero azokako berri ematen, azokako kronikak egiten. Gurekin da Lierni Elortza. Kaixo Lierni, Arratsaldeon. Bueno, zuek elkar ederki ezagutuko duzue. Lierni, astero joaten baldin bazara Ordiziara, antxe ikusiko duzuzuk Iñaki, ez da? Bai, Lierni da Ordiziko azokako pixkat gatza eta piperra, ez? Lierni da ontokin beti dau animoa eta laitasune. Beraz, noiz baitu egiten badu, adibidez, Lierni, zu bihar joango azpazina, zuek urduri jarriko zinatekete, ez da? Urduri bakarrik ez, konfinamentu nari aste bat faiatu zon, eta, euke genuen telefonoz sekulako gerra ematen. Non dago Lierni. Egia da. Bueno, Lierni, zuretat zer da Ordiziko azoka? Astero utxe zinezko itzordu bat. Eta aldi berean, zuen lankidekin eta hitz egiten ari ginela zeot esan da zerrez da, arek pista eman da, unibertsitate txiki bat, egia, gauza asko ikasi ditut nik Ordiziko azokan, eta esango nuke, hain metro karratu gutxitan, biziko balore sozial, politiko, kultural, nahi ditugun adjektibo guztia jarrita, antxe topa ditzakegula. Hori bai, erne jun behar da, eta aritzeko eta ikasteko prest. Lierni, ze emozio zitzeiten duzun, ez da? Ordiziko azokari buruz? Sentidet, esan barru-barrutik sentidet, eta nahi asko ematen dit, eta beti esaten deuna, ez? Azokaren funtzioa berez bada saltzea biztan da, baino salerosketatik asko zarutzago dijoa bai azoka hau eta bai edozein azoka. Zer gertatzen zait, beste batzuk ere era ditut, eta hasten ba naiz, lotu eten haue, engantxau eten naiz, eta azkenean esaten dut, nik astea pasatuko nuke azoka, batetik bestera, eta beste inkizun batzuk ere baditugu, eta beti ere erosten ere ezin da pasatu goiz bat eta bestea ez da, baino izugarrizko aberastasuna dago azoken inguruan. Aberastasuna aipatu duzu, balore pila bat aipatu dituzu, zuk ezagutu dituzu, orain azokan ez dauden asko ere, bai, ez da? Eta orain adibidez, Iñaki bezalako jende gaztea hor postuan ikusten duzunean, zer sentitzen duzu? Poza. Postuan, poza. Bai, pozaz etorkizuna da. Eta azkenean hori behar dugu, ez da? Edozein sektoretan bezala, biziak gaztetasuna behar du, eta transmisioa ere alaxe islatu behar dugu. Azkenean, edaden aurrera dijoaztenak bere onura badute, bere esperientzia badute, bere jakitatea transmititzen dute guretzako oso jende baliosa da merkatutan, asko erakusten digutelako beraiek ohartu gabe gainera, baina gero hauek erronka dute aurrean bizia eta hortik atera behar dute profesionalak diren aldetik eta bere hilabete saria, baina ikusten duzunean nola idien sinetxiz egiten duten hortan. Gero gainera guain, sartzen ari zareten guztik, lurrarekiko kontzientzi handia dute, gauzak ondo nahi dituzte, harremanak, beraien produktuekikoa ez ezik, bezeroekiko harremana ere asko zaintzen dute, eta hori ikustea, edadekoak hor daude, erdikoak ere bai, eta gazteak ere hor daude, eta gaztegoak etorriko aldira, ez da. Nik kate hori bizi dela sentitzen dudanean, ze ondo. Erronka esan duzu, Lierni, ez dute erronka erresa, ez da? Ez. Oso zaila dute, eta tokian tokiko are eta zailagoa esango nuke. Hori esaten dut, nahi tokatzen zait bizian Goierriko eta bereziki azoka hau ezagutzea eta Goierriko bizi eta ekonomia pixka bat gainetik behintzat ezagutzen dugu, eta aldi berean baita Lapurdiko kostaldetik urruti ezten Azkain inguruko zonalde hori ere, ezta? Eta laborariei, nekazariei, abeltzainei dagokienez,
askoz zailagoa dute Goierritarrak hangoak baino. Gero, garbi dago, Goierri oso toki industrializatua da, eta herriak txikiena ere esango nuke oso urbanoa dela, oso. Naiz eta, bai, mendiz inguratuta gaude, baina egiten dugun bizimodua oso urbanoa dugu. Aldiz, eta hori kostaldetik ari naizela, Lapurdiko kostaldetik, baina ia kostaldetik pixkat barneratuko izan da ere, lurrarekiko beste atxikimendu badago, beste ezagutza bat. Behar bada, etxen kokapena ere, ezagutzen dugun bezala, askok bere ere mutxoa badute, baratza ere bai. Zergatik da desberdintasun hori? Iparregoaren arteko... Bai, pentsatzen dut alde hortan, lurra etxe ondoan edukitzek ere laguntzen dula, eta edo loreak dituzu, edo zure baratze txokin hasten zara, eta lurra ikusi egiten duzu, eta natura hor dago. Bestela toki urbanizatu hortan erresagoa da ere igual bizitzea fabrikatik, esaten den bezala. 8 ordu lan egin, asteburuak libre eta gaina soldata ziurtatua. Horrek ematen ditu beste abantaila batzuk dioten ongizaterako. Iñakiri etzion, esate bateako fabrika batek ongizate hori eman. Eta gero mezua ere, etxetik askok zer jaso dezue. Junai fabrika motel, junai fabrika neska, ez etxeko jarraipen hau, gortzat zutelako ez da. Eta aldiz, Ipar Euskal Herrian, igual industriaren aukera ere, ez delako hain handia ere, baino nekazaritza, laborantza, abeltzaintza, askoz ere arrotasun handiagoz bizi dute. Fier, askotan erabiltzen duten hitza ez da, gustora, egiten dutenekin, egiteko ere gogoz sentitu eta transmititu. Eta geroz eta gehiago izan, bainakik lehen esaten zuena, geroz eta gazte gehiago sartu daitezela hontan, ez da? Hori da, elkartasunak ematen duen indar hori. Nik nire azterketa xume eta noski, ez dute ikerketa sakonik egin, nire pertzepzioa da kontatzen dudana, ez besterik. Lierni, hitz egiten ari zaren bitartean, mezua jasotzen ari gara, eta hainbat jasotzen ari gara, 3 irakurriko izkizuet, bai? Biak aipatzen zarete, eta lehendabizikoak dio, haupa Iñaki eutsi horri, eharkia izea eta zure inguruko guztik oso harro gare zutaz. Beraz, zure inguruko norbait izango da. Ondoren, gobernuak laguntza gehiago eman behar lituzke gazteek baserrietan bizibidea atera dezaten, bai? Eta 3. Liernik hitz bikain bat esan du azokari buruz. Unibertsitate txiki bat asko gustatu zait, benetan horrela delako azoka, haupa eta biba baserritarrak. Hori da jendeak. Bai, unibertsitatearena, behar bada, orain ikusten ari zareten baserritar askok edo gogoratuko zarete, baina baserritar asko egon izan dira urtetan Ordiziko azokako prezioen zai, ezta? Ea esnea zenbatean dagoen, haragia zenbatean dagoen, lehen etxe gehiago saltzen zenean, ez? Eta erreferentzia bat izan da Ordiziko azoka. Bai, hori esan da, holako prezioen boltsa zala, ezta? Bai, erreferentzi izan da, erreferentzi izaten jarraitzen dola esatea asko da, gaur egun beste sistema batzuk oso martxan daudelako ez da. Baina, saiatzen gehala ere, kubritzen esango nuke, bertan dagoena eta momentu honetan ez dagoena. Eta ez dagoena esaten dudanean, garbi arkumea bildotxa, xuria, mila izen ere atera genitzake horren bueltan. Nik ezagute dut, hartzaileak bertara arkumeak eramaten, bai harakinek, bai tratanteak etortzen ziren, eta hantxe bertan egiten zen salerosketako tratua, ez da? Hori desagertu da, animalirik ia ez da Ordiziko azokan. Baina ez da azokak hori galdu duelako, baizik eta gizarteak salmenta sistema hori aldatu duelako. Baina bai ala ere, Ordiziko azokatik saiatzen garela, gure eginkizuna berri ematea baita, bai arkumearen prezioa ere ematen. Orduan, boltsa, izate txiki hori bere hortan, erreferentzi hori mantentzeko alegina behintzat egiten dugu. Eta gero hor daukagu Ordiziko
delikatuz zentroa, Ordiziko udalaren babesean eta dagoen delikatu zentroa, bere eginkizun nagusietako bat, azokari oihartzuna ematea da, azoka zaintzea da, azokaren inguruan lana egitea, eta hori da egiten duenetako, ematen duenetako, zerbitzuetako bat, ez da, asteroko prezioen berri eman, ze nobedade dauden, noiz ateratzen den zer, guzti horren berri nor naik izan dezan, bai sare sozialetan, bai gaur egungo teknologi berri guztietan. Bierni, 33 urtezu, azokara joan ez, astero, iragana ezagutzen duzu, oraina ere bai, eta etorkizuna nola ikusten duzu? Bildurra ematen dit hortaz hitzetea ere. Etorkizuna nola ikusi nahiko nuken, ondo erantzungo nizuke. Uste dut, Iñakik esan duen bezala, kolpe ikaragarria jaso du COVID honekin, ez da dudarik. Orduan, nik ala ere badet esperantza, ze, gure txokontatik ateratzen garenean, eta oporretara juten garenean, eta hurbilena, bai iparralde, eta pixka bat gora xego eginezkero, Frantzia aldera mugitzen garenean, eta sekulako bizitasuna dago merkatuen inguruan, herritako azoken inguruan. Oso ondo zainduta daude zenbait azpiegitura, ekoizle gazte asko ikusten da, eta askotan Europa aldetik datozkigun olatuak harrapatu egiten gaituzte. Eta nire esperantza hor dago jarria. Eta urte gutxitan izan diteke azoka gure erosketa honen, hurbilekoen, sanoen, eta lehen Maitanek ematen zizkigun aholku guzti horiek jarraituz, bizi sano baten aldeko apostua. Mira, ni konbentzituan nengoen eta gehiago konbentzitu naute. Horrela esan da.